Hora Euskal Herria eskatuta! Egunotan, 46 urte betetzen dira, txiki, ota egi, eta frapeko hiru militante afusilatu zituztela. Gaur bertan, betetzen dira bestalde, 36 urte, Hotel Monbarreko hilketaz. Atzo bete ziren, 28 urte, Gurutze Jantzirenaz. Eta bihar, beste inbeste, beteko dira Xavier Calparsororenaz. Beraz, beste zer baino lehen, bioakiela hemendik, haien guztien senidei, baita, uneotan espetxera bidean izango diren euskal preso politikoen senidei, gure besarkadarik maitekorrena. Lortuko dugu, lortuko dugunez. Berrogeita sei urte joan dira txiki eta otaegi hil zituztenetik. Eta gaurko egunean, eta efemeride horren harira, nik bi konstatazio eta hainbat baieztapen partekatu nahi ditut zuekin. Lehen konstatazioa, txiki eta otaegi militante antifasistak ziren. Europan izan den diktadura fasista odoltsuenetako baten kontra borrokatu ziren. Europako ezein herrialdetan omenaldi instituzionalak egingo zizkieten. Baina hemen, Espainiar estatuan, haien memoria jazarri eta kriminalizatzen dute. Haiek borrokatu zuten frankismoak bizirik eta oso bizirik jarraitzen duen seinale. Txiki eta egi foron militantes antifascistas. Kombatieron contra una de las dictaduras más sanguinarias conocidas en Europa. En cualquier país europeo, en cualquiera, serían objeto de homenajes institucionales. Pero en el Estado español, aún a día de hoy, se sigue persiguiendo y criminalizando su memoria. Señal de que aquel franquismo que combatieron continúa vivo. Señal de que el Estado español dista mucho de ser una democracia. Y señal de que la ruptura democrática con ese régimen y el ejercicio del derecho de autodeterminación continúa siendo una tarea pendiente, tal y como ha defendido la izquierda abertzale durante estos últimos 40 años. Bigarren konstatazioa, eta mezu argi bat, Espainiar estatuari, txiki eta otaegiren hiltzaileen ondorengoei. Txiki eta otaegi hiltzen dituzten, bai, baina beren ametsak, beren borrokak bizirik darraite. Eta bizirik jarraituko dute, independentista bakar bat, sozialista bakar bat, feminista bakar bat, bizirik diraueño. Hemen gaude, eta hemen jarraituko dugu, gure banderekin, gure proiektuarekin, harik eta irabazi arte. Berrogeita sei urte geroago, hemen gaude, esateko txiki eta otaegia fusilatu zituztenen oinordekoek bestelakorik inposatu nahi badute ere, hainbeste eta hainbeste zapalkuntzaren arduradunek besterik sinitxarazi nahi badigute ere, borrokatzea zilegi dela. Bai, bai, justua da, zilegi da, ukazioaren, zapalkuntzaren eta esplotazioaren aurka borrokatzea. Hemen gaude, esateko sufragistek arrazoi zutela emakumeen bozka eskubidearen alde altxa zirenean. Emakumeek gizonek adina eskubide izan behar zituztela defenditu zutenean. Angela Davisek esango lukeen bezala, emakumea pertsona delako ideia erradikala defenditu zutenean. Hemen gaude esateko, Nelson Mandela arrazoi zuela apartheidaren aurka altxatzenean. Baita Rosa Parke, Malcolm Isaac eta Martin Luther Kingek ere beltzen eskubide zibil eta politikoen alde altxatzirenean. Hemen gaude esateko, arrazoi zutela Stonewall Tabernan
sexu askapenaren alde altxa ziren gehi eta lesbianak. Arrazoi zuten Gasteizko martxoak hiruko langileek, arrazoi zuten Lemoizen eta Garoñaren aurka borrokatu ziren ekologistek, arrazoi zuten Txillardegik eta lehen bideoan ikusi dugun Elbira Zipitriak euskaraz bizitzearen eta euskara biziberritzearen aldeko autu erradikala egin zutenean. Eta noski, arrazoi zuten, bai 36ko gudariek, bai Txikik eta Otaegik, fasismoaren aurka eta herri honen askatasunaren alde altxa zirenean. Arrazoi zuten, arrazoi zutenez. Es justo luchar, es justo y legítimo luchar contra la opresión, contra la dominación y contra la explotación, sí. Tienen razón los y las trabajadoras de Tubacex en huelga en defensa de sus empleos y contra la avaricia patronal. Tienen razón las trabajadoras de las residencias y de tantos y tantos otros sectores y empresas cuando luchan y protestan contra la precariedad, contra el rostro femenino de la precariedad y de la pobreza y contra la brecha de género. Tienen razón los y las jóvenes cuando se revuelven contra la explotación, la falta de futuro y la criminalización de la que son objeto. O como cuando acusan a los responsables del cambio climático y de la emergencia climática de estar robándoles el futuro. Y tienen razón los y las pensionistas cuando toman las calles en demandas de pensiones dignas. Luchar es justo, es legítimo, sí, porque lo que no es justo es que las mujeres vivan con miedo. Lo que no es justo es que cobren menos que los hombres por el mero hecho de ser mujeres. Lo que no es justo es que el 2% de la población tenga y acumule el 80% de la riqueza. No es justo que las grandes multinacionales engorden su cuenta de beneficios a costa del sudor y de la sangre de los y las trabajadoras. No es justo que los y las jóvenes tengan que emigrar en busca de un empleo digno, ni que bancos y especuladores inmobiliarios estén robándoles el futuro. No es justo que tanto Euskal Herria como el resto de pueblos del Estado continúen subyugados, sojuzgados por el Estado español. Y desde luego, lo que no es justo es que 46 años después de morir Franco, miles y miles de socialistas, comunistas, anarquistas e independentistas vascos, gallegos y catalanes continúen en las cunetas y que además ninguno de los responsables del genocidio franquista, de todas esas muertes, haya pagado absolutamente nada por ello. No es justo, no. Hemen gaude ere, esateko borrokak fruituak ematen dituela. Egun ditugun eskubide guztiak, guztiak, hasi laboraletatik, segi sozial eta ekonomikoetatik, jarraitu politikoetatik, horiek guztiak borrokari zor zaizkio. Gure herriak egun duen burujabetza maila hori ere, burujabetza apur hori ere, borrokari zor zaio. Ez PNV-ren edo beste batzuen abilesia negoziatzaileari. Horregatik, hemen gaude ere, omentzeko munduaren luze zabalean, historian zehar, zapalkuntzaren eta injustiziaren aurka, askatasunaren, berdintasunaren eta justiziaren alde borrokatu diren guztiak. Hemen gaude omentzeko, Txiki eta Otaegi bezalaxe, herri honen independentziaren eta sozialismoaren alde borrokatu duten guztiak. Hemen gaude esateko, haiei guztiei esker, mundu hau eta herri hau bestela izango ziratekeenak, baina justuagoak eta hobeak direla. Hemen gaude esateko, inoiz baino arrazoi gehiago dagoela borrokatzeko. Krisia ezin dutela betikoek ordaindu, ezin dugula
betikok ordaindu, pensioniste, emakumeek, gazteek, migratzaileek, langileek. Ez, krisi hau ordaindu behar dute goikoek, inbertsio funtse, dirutza handie, bankuek, oligopolio elektrikoak, zerbaitegatik dira eta haiek guztiak, krisi honen eta krisi honek azkartu dituen beste guztien erantzuleak. Hemen gaude esateko, behar duguna ez dela normaltasun neoliberalaren berreraikuntza, zibilizazio berri baten eraikuntza baizik, bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituena. Zeren eta Zaldibarren ikusi genuen bezala, edo pandemian zehar ikusi dugun bezala, kapitalaren logikak, irabazi pribatuen logikak agintzen duenean, pribatizatzen eta prekarizatzen denean, eta instituzioek berauz zaintzeko ardurari ies egiten diotenean, bizitzak atzera egiten du, desagertzen ez denean. Eta hemen gaude esateko, horretarako guztirako Euskal Herriak burujabetza behar duela. Ez garela inor baino gehiago, baino ez da gutxiago ere. Hemen gaude esateko, eskubide osoa dugula erabakiak gure kabuz hartzeko. Eta erabakitzeko ahalmena, botere politikoa azken batean behar dugula, bai lanarremanak, bai pensioak, bai abar luze bat hemen erabaki, eta azken batean Euskal Herritar orori lan eta bizi baldintza duinak bermatu alizateko. Azkenik, hemen gaude, esateko aurrerantzean ere borroka beharrezkoa dela. Gure eskubide nazionalak, gure askatasuna, Euskal Herri eta mundu justuago bat eskuratuko baditugu, borrokari esker izango da. Ba, bide horretan, bi gako nabarmendu nahi ditut. Batetik, ezker abertzaleari, mugimendu honi, antolakunde honi, inoiz baino gehiago dagokio herrian urtzea. Betiko eremuetan, baino baita orain artean sekula aritu gabekoetan ere. Inort baino gehiago lan egitea komunitatearen alde, herriaren alde, eta inoiz baino gehiago gauzak egitea komunitatearekin eta herriarekin. Eskuz esku eta horpoz horpo langileekin, langabeekin, prekarioekin, emakumeekin, gazteekin, migratzaileekin, batetik herritik sortu ginelako, bestetik herriari zor gatzaizkiolako, eta azkenik eta batez ere gauzak herriarekin egin ezkero, beti, beti, beti asmatuko dugulako. Bestetik, bigarren gakoa, hemen gaude, herri gisa, zutik, bizirik, eta askatasunaren ateak parez pare zabalik, duela 60 urte, belaunaldi oso batek herri hau bizkar gaineratu zuelako. Frankismo betean, gaurik beltzenaren erdian, ikastolak, kooperatibak, helduak, alfabetatzeko eskolak, eta abar luze bat martxan jarri zituztelako. Azken batean, berpizkunde kultural eta nazional oso bat martxan jarri zutelako. Bada, orain, guri dagokigu herri hau bizkar gaineratzea. Guri dagokigu berpizkunde kultural eta nazional berri bat sustatzea. Eta guri dagokigu, orduko haiek egin zuten bezala, gure buruari promes egitea. Guk ez dugula itxiko, euskal preso, ieslari eta deportatu guztiak etxerartu arte, baina bereziki eta batez ere, guk ez dugula itxiko, herri honetan, estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat eraiki arte. Ez da erraza izango, ez dugu inoren gainatuko, ez da erraza izango, behin ere ez da erraza izan, onaino iristea ere ez da erraza izan, eta horren lekuko dira gure artean dagoeneko ez diren horiek guztiak edota barruan, espetxean direnak. Baina nork esan zuen erraza izango zenik, nork esan zuen Euskal Herriak eta munduko gainerako herriek
beren askatasuna lortzerik izango zutenik, esfortzurik gabe, sakrifiziorik gabe, sufrimendurik gabe. Luchar, vencer, caer, levantarse. Luchar, vencer, caerse, levantarse. Como diría García Linera, esa es la vida de un revolucionario, la vida de una revolucionaria. Ese es, y no otro, el destino de un revolucionario, de una revolucionaria. Zein da irautzaile baten bizitza, irautzaile baten patua hori baino. Borrokatzea, irabaztea, erortzea, jaikitzea. Borrokatzea, irabaztea, erortzea, jaikitzea. Salvador Allende esango lukeen bezala. Avanzando, avanzando, avanzando. Horregatik, eta bukatzeko, ez da erraza izango ez. Behin ere, ez da erraza izan. Baina zer gauza ederragorik, zer gauza eskuzabalagorik, zer gauza asebetegarriagorik, ingurukoen alde, mundu justuago baten alde, askatasunaren alde borrokatzea baino. Dena eman behar jako, maite dan askatasunari esan zuen Lauaxetak. Eta guk diogu, Euskal Herria bihotzean, ez dutela esango, ez dutela esaterik izango, herria, antauriko herrian, herri zar bat izan zen. Izan ere, hori da egin diezaiek egun omenaldirik onena, garaipena. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Herria feminista! Gora herria!